Ba, 2013an, bai, 2013an hasi zen, bueno, zu hasi barko zenuke hau guztia, baina, bueno, 2013an hasi zen, Andoniri otu zitzaion, bueno, zerbait berria egin naizula, zerbait berritzailea, ja hasi ziren, ja, oihartzuna bat zeuden, ja, Ameriketan, Inglaterran, craft beerrarena, edo artisau garagardoarena, eta, komentatu, Andoni, nola jarretu zenun? 2000 ze parekotasun hasi gau, ni ja 2013an irekin ere baiko zelanta, bai. Urte polita orduan. Bai. 13 hor tartean daka, baina polita, bai. Bueno, beti da nik neukan garagardoen inguruko interesa edo. Eta etxe ondo neukan lokal batian hasi nintzen lote txiki egiten, etxen edateko, eta lagunekin edateko. Ire kontu, iretzako garagardo egiten, ez da? Ados. Internetez bidez ikasi nun, nola errezeta basikoak eta egiten. Internet jainkoari esker. Ados. Pixkanaka hasi ondoren, konturatu nintzen, igual neukala marka bat kaleratzeko aukera. Eta hasiera batian hasi nintzen produktore nomada bezala. Beste fabrika batzutan egiten. Ados. Zurteko tablak dituen bezala shaperrak, no? Jute ala markaz, eta adibidez, baina zenbat garagardo inituan, hori aurretik ire etxian, ire kontura, adibidez. Ez gogatzen. Asko, bata bestian atzetik, eta ze klasetakoak itituan, bat da gaula IPA, doble malta, rubikiak, normaleak, IPAk itezen ditu. Vale. Eta hor ikusi guan, ja, zoze txukun ateatzen nahi iguala, ez da? Lagun asko tozteituan etxea, oze. Ez dakit txukuna zen, baina, bueno, nik ondo pasatzen duen hortan. Ados. Garrantzitsuena, azteko eta behin gauzak ondo diteko, ondo pasatzia. Bueno, eta kontatu jendiei IPA bat zer dan, doble malta bat zer dan, zeratik, dano gutxiko era badakiu, gaina aigea ikasten, baina nuantikan kezka batzuk badazkau. Doble malta da, publizitatean erabiltzen den eslogan bat, baina berez ez dauka inongo zentzurik. Ez? Gure garagardoak, eta garagardo gehienak, malta hutsez egina daude. Orduan doblia zer da. Vale. Doblia, ez da orduan. Doa gora etortzeko orduan. Hori da marka batek erabiltzen duen eslogana. Vale, ados. Eta IPA zer dan, IPA da, badago estilo bat, Ingalaterran hasi zena, Pale Ale. Bai. Ale legamiarekin egindako garagardoa. Eta nola Ingalaterratik Indiaraino eraman bat zituzten garagardoak upeletan. Bidaia luzea zenez, itxasontzitan, lupulo gehiago hasi zian botatzen. Kontserbazio hori aukiteko. Azkenian, gozagai eta jaki askokin gertatzean bezala etorri da orduan, ez da? Hori da, historia bat, ez dakit hortik handatorren edo, baina, bueno, posatzen da hortik datorrela izena. Eta zer da, garagardo bat, lupulo gehiago dakana, orduan, lupulo mikatzagoa da, eta lupulo zapore eta usai. Hori da, ni kontuatzen aizena, bentsat kontsumitzaile bezala, IPA bat hartzezunean, gorputza gehiago dakala, haua gehiago betetzen izula, sabore gehiago zakit. Ez dut esango mastikatu inbiardean ikan, baina goxatuta la bezala batean. Eta horrek ematen dio orduan, esan dezuen bezala, lupuluak, ez da? Hori da. Gioz, IPAan, hor sartuko dira lupulo desberdinak, zapore desberdinak emateko, eta historiak, ez da? Eta IPA bat, IPAren barruan ere estilo desberdinak daude gaur egun. Vale. Abiadura handian aldatzen den sektorea da. Vale. Eta estilo asko daude IPA baten barrun. Etengabe aizea zerbeza berriak egiten, garagardo berriak egin behar dira, merkatuak hori eskatzen du. Jendeak hori nahi du, etengabe berriak probatzen orduan.